Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Kaixo, neskamutilak! Kaixo, Donostia! Arratsaldeon Euskal Herria, zer modu zaudete? Posta naiz. Hasi aurretik gomendio bat eman nahi dizuet. Hemen zaudetenak eta etxean zaudetenak jarri lasai. Jarri eroso. Izan ere, gaurkoan abentura, misterioa eta umorea izango dugu. Hainbat eta hainbat ezusteko prestatu dizkizuegu, harrituta geratuko zarete. Eta abentura aipatu badut, ezagutzen ditut 3 lagun xelebre xamarrak. Jatorrak dira, baina bihurriak ere badira, eta oso musikari onak. Deituko diegu denen artean? 1, 2 eta 3. Txirri, mirri, txirrika. Ez datoz, ba? Ozenkiago deituko diegu? 1, 2 eta 3. Aurrera lagunak! Kaixo guztiok, kaixo lagunok. Kaixo, Iziar, lorategiko arrozarik ederrena, Euskal Herriko aurren egun sentia, nire bihotzeko azukre koskorra. Zertan ari zara? Zertan ibiliko naiz ba, egin didazuen harrera eskertzen, tira, baina ni bezalako artista handi batek ez zuen gutxiago merezi. Tira, Lurrupin, txirri, mirri eta txiribitonantzako ziren txalo hauek? Ulertzen? Orduan, txaloak ez ziren niretzako. Nauzue maite. Eta zuk Iziar maite nauzu? Izugarri maite zaitugu, baina guk txirri, mirri eta txiribiton espero ganituen hemen eta zu? Beno, ondo da, krisialdi hau gaindituko dudala uste dut. Dena den zuek ere maite duzu, Lurrupin ez da. Eta esaten ari ginena kontutan hartuta, 3 mosketeroak non sartu dira? Hauek Elbiren rulotean daude, zea juerga itzela antolatu dute. Hauek dira, hauek egun guztiak katxondeoan pasatzen dute. Hauek kalamidadiak. Bai, beraiek katxondeoan eta ni hemen txintxo lanean. Gainera gaur nire lagun musikari batzuk etorri dira eta sorpresa bikaina izango dugu Altzaporrun. Ah, bai? Bai. Aizu, eta Elbiren rulotean daudela esan duzu ez da? Bai. Auskalo zertan ari diren. Ia. Ondo apaindu duzu rulotea, Elbi. Gainera, gozotasuna ematea lortu duzu, eta bisitarientzat oso atsegina dago. Txiriton, irekin bat natorrek, Hemen txirri antolamendua falta duk. Nun utzitu zu txorizoak? Txorizoak? Ze txorizoak? Txorizoak, odolkiak, urdai espikoak, langostinoak, angulak. Barkatu baina ez daukate zer jateko. Gozetuta etorriko zinetela jakin izan lasai, Elbi, egon lasai, eta ez kasorik egin bitrepontzi hauei. Beti txipiroiak eta jasko errea besterik ez daukate buruan, besterik ez. Gainera, gure programa horrein hasiko da, eta gu, orduan, joan egingo gara. Epa. Gu ez gaituk tripontziak, eso ize txibiton, Baina lanean hasi aurretik, depositoari gasolina bota berazio hau. Gasolina? Erregaia, elikagaia. Ojo, kalitate honekoa behar diagu beti, Arkizena, txibiton, Eusko labelarekin. Hainbeste label. Edo gutxinez, albatzizketako labelarekin. Hainbeste label eta label ondo, eta azkenean hemen lan egiten du bakarra, Neroni nau. Zuek biolangileak mesedez, hemen koreografietan txukun eta
jator, eta fundamentu saritzen den bakarra. Ni nauzu eta gainera bestetan ez du bat ere esafinatzen, Tairai, tarairarai, trairai, tarairai, rarairai. Merre, horri ditzen dio gitantza egitea, tira, sudurri gabeko bisigua dirudik eta... Ai, hau itu aldia. Programazio horretik eta dagoeneko nekatuta. Jo, alferalenak. Ordua da, gure programa, altzaporru, erabat aztua nuen. Penaz, lagun guztiak xau izango ditiagu, eta ixian, eta hortxoen goraxoak, eta Julen Guerrero, eta Gaizka Mentieta, eta Mikel Aramburu, eta Brano Lanota denak, guazen Azkar Bizkor, guazen! Agur, Agur. Ai, azirukotea. Alperutxak dira, baina beti lanpetuta. Ea zuk ere ikasten duzun, bestela ez duzu kolperik ere jotzen. Iapa! Bayona! Maule! Baigorri! Sepere! Azkain! Espeleten! Daia! Urruña! Kaixo benoi! Epa! Hola, Gasteiz! Legutio Agurain! Iupi! Iruña! Leitza! Lexaka! Tutera! Tafalla! Bilbo! Durango! Iurreta! Ispaster! Igorre! Albatzizketa, Tolosa, Getaria, Albacete eta Guadalajara, horixe. Aizak, mirri, edukazio pixkat, motel, Aipatu dituk denak gaur hemen gauden hiriburu ez beste. Donostian geude motel, Donostian? Donostian. Aizaki, Donostian. Eta Ixia, Lurrupin, zuek ere hemen zaudet, kaixo? Bai, hemen gaude, baina guk ez dugu egun oso alferkeriatan pasatzen. Zuek bezala, ez gara hain agiak. Aixu, Lurrupin. Ojo, begira. Bando euli badabile ben inguruan, No. Bai, zuri eraso egiteko intentzioarekin, bai. Begira, bidor, zuri purdi potolorren inguruan, Mirri, lagunei horrela adarra jotzea ez dago bat ere ondo, Are gutxiago berandu etorrita. Tira, Ixia, tira. Aixu Ixiar, zu ere maiz etortzen zara berandu, Askasalak margotu behar nituen, horrazkera berria jarri behar nuen, soineko berria probatu behar nituen, erregina mate duzu, Ixiar bigarren aleitzarango erregina. Eta zure Lurrupin etzera makala, Ai, nire trompeta garbitu behar dut, ai, nire jakam zimurtu da, ai, oi, ei. Beno, argi geratu da, berandu etortzea denok dugun gaixotasuna dela. Gaixotasuna? Gaixotasuna, Virusak, baziloak, bakteriak. Silbiton, bizkor, arna sartusak. Eta xantzak, 33. 33,5. Koma bost. Txipiton, baserriko amonak baino sanoagoago. Argi. Perfecto. Ixiar, orain zure txanda, Jar zaitez, hanka bakar baten gainean. Beharrezko alda. Ixiar, mesez, hanka bakar baten gainean, eta esan zazu, kolaloka eta mondejua, aseko roskada sanua. Ze? Kolaloka eta mondejua, aseko roskada sanua. Kolaloka eta montejua haze korroskada sanua. Bai, oi.
argi. Eukosten diati ere puntxu batxoan hauela, Garbitxok. Hemen deno sano gaude. Gaixotasunik bat ere ez dago, Horena berezkoa delako, Ziar, ikusten, hauek berandu iritsi dira eta gainera kapazak dira ez abesteko. Aizu, txurruflin! Zuk, jozazu zure korneta txatxu hori eta gu bakean utzi, Aizue, txirri-mirrik eta txirbitonek kantu bat abeste nahi alduzue, Lerki ba, hoxe ingo dugu, zuek. Aide, ospamendik. Aide, kataide! Aizue, kantuan eta dantzan bakarrik ez, baita jolasean, ze arraio! Jolasean zerra jo ikaste baino nahiago. Arrapak eta jokua behar dugu prestatu, lagun atzetik segika alde egiten saiatu, tentatu, zuk ez zarrapatu. Jolasean zerra jo ikaste baino nahiago. Buleketan ibiltzeko presto aurreta gazte, bate kontatu artean ondo gorde zaitezte, aparte, segin fallo egin arte. Jolasean zerra jo ikaste baino nahiago. Lukeinka gizan zintzilik, painelu jostalari, eskukope azkar batez zure aldera ekarri, etorri, lagun onganak horri. Jolasean zerra jo ikaste baino nahiago. Arri txapala lurrean hortxe duzu erronka, laukiz lauki eramaten saiatu ostikoka, txingoka, hanka bakarrez joka. Jolasean zerra jo ikaste baino nahiago. Norbait jarri konkortuta soina etzan xamarra, beste okanka zabalik gainez pasa beharra, baldarra, makurtzazu bizkarra. Jolasean zerra jo ikaste baino nahiago. Soka luzea hartuta salto egitera gatoz, berdin dio hankazuzen oker luze edo motz, 1, 2, ai Maria kaskamotz. Arratzaldeon adizkideok, neska eta mutilok. Gaur arratzaldean izugarrizko kontzertu bat eskainiko dizuegu. Trompeta eta biolin kontzertua. Munduko trompeta jole famatuenarekin. Aizue barkatu, baino dagoeneko jakin beharko zenukete, antzoki barruan mobilak itzalita egon behar dutela. Beraz, mesedez... Zuretza da. Bai? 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 Montxo, hori ez dabil? Oda. Bai? Bai? Montxo, deia galdu egingo dugu? Hau ez dabil? Zapatel. Bai? Bai? Bai, ni naiz. Nola? Ez da posible. Bai, noski ulertzen dut, baina... Bai, noski, bai. Bueno, mi esker. Montxo
Aze arazoa daukagun. Ze gertatzen ba. Zuk badakizu gaur arratzaldean munduko trompeta jole onena geneukal hemen. Bai. Ba, trompeta jolea ezin da etorri. Ezin da etorri. Ez, eta orain ez dakiz zer egingo dugun, Montxo. Zer egingo dugu ba? Dena daukagu prest. Begira, instrumentoak prest daude. Instrumentoak. Partiturak ere prest daude. Partitura prest daude. Ikuslegoa zai dago. Bai. Eta trompeta joleari ordaindu behar nizkion euroak ere prest ditut. Beraz, Montxo nik orain musiko bat behar dut. Trompeta jole bat behar dut berehala. Bat aurkitu duzu. Bai? Bai. Non? Hemen. Hemen? Bai. Nor? Neu. Montxo, baino, nik ez nekien zu musikoa zinenik? Nik ere ez, baina... A ber, baina zu trompeta jotzen badakizu? Nik? Bai. Trompeta, saxofoia... Primera, klarineta... arazoa konbonduta. Bai. Mesedez, ekarri gauzak. Hori da. Eta orain Montxo kontzertuarekin hasiko gara. Bai. Baina lehen da bizi, hasi zaite trompetakin berotzen, Bai. ni partituren bilano bata, Bai, ez ahaztu dirurik, Lasai, lasai. Oi! Aspiradorea. Hasiko naiz, Txa. Ara. Gauza bat esan behar diezuet, benetan. Baina, zuek isilize, nik ez daki trompeta jotzen. Orduan, gero, kontzertu bat eman behar dut, eta... Ixo! Lontxo bat txiki. Ja, ja. Badaki zer egingo dugun! Jose Lontxo, lagunduko dirazu? Zuen lagunduko dirazu, Bai. Zar zaitez maiaen azpian, azkar! Zar zaitez hemen! Azkar ibili! Begira zer egingo dugun. Zuk trompeta joko duzu. Eta nik kanpon izango naiz itxura egiten. Eta horrela, garik pentsatuko du trompeta jotzen duela nire zela. Zuek ez esan ezer, oso ondo. Hemen daukat, parturientak, la. Eta, noiz hasiko naiz? Ba. Seinale bat egango bizut, begira. Pan, eta hasiko zea trompeta jotzen. Pan, azteko. Oso erreza da. La. Eta, noiz bukatuko dut? Begira, beste seinale bat egingo bizut. Pan bukatzeko, eta geldi, ordun. Pan, azteko, pan bukatzeko. Pan, azteko, pan bukatzeko. Pan, azteko, pan bukatzeko. Pan, azteko, pan bukatzeko. Banoa! Zar zaitez beren azpian. Azkar. Zuek ez ezer zan, Ixo. Hemendik, Jose Lontxo. Azkar. Begira, Montxo. Baino, Montxo, zer ari zara horrazpian? Kortxeak jasotzen. Ez, Montxo, ez. Hau gauza serioa da, mesedez, altza zaite eta hasi gaitezen. Baino, begira, kontzertua hasi baino lehen, ze iruditzen zaizu lehen da bizi proba txiki bat egiten badugu. Horrela, zure afinazioa, zure sonoridadea jakiterik izango dugu, ze ez naiz gehiagifio.
Beraz, begira, proba egiteko joko duzun pieza izango da, hause. Bizet Maixo Hondiaren obra ezagun bat. Osondo. Carmen. Carmen. Hori da, aurrera. Carmen. Hori da. Bai, baina Carmen ama edo Carmen alaba. Montxo, nik ez dut Carmen ama ezagutzen. Ta nik alaba ere ez. Zeingo dugu ordun? Aita, jokatu! Bueno, ez dazu tontakerik esan, Montxo. Ez baduzu ezagutzen, beste pieza bat joko dugu, eta kabo. Begira, joko duzun piez hause. Izango da, Kopelia. Kopelia. Hori da. Kopelia. Aurrera. Zondo. Kopelia, txumpizka bat. Kopelia. Kopelia. Hori da. Kopelia! Norko da, Kopelia! Ja! Montxo, zai gaude, Bai. Venga, aurrera. Atxe, da, Ladies and gentlemen, Kopelia. Hori da. Baina, zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Ez, Montxo, zuri esaten dizut. Eta ni berari. A ber, Montxo, Kopelia ez da entzuten. Hala entzuten. Ez, Kopelia ozenago. Ozenago. Hori da? Bada. Kopelia ozenago! Hori da, venga, prest. Ozenago! Kopelia. Hori da. Primera, Montxo, nahikoa da, oso ondo, nahikoa da, hori da. Proba oso ondo joan da, beraz, orain bai. Nahikoa da, bale, oso ondo. Nahikoa da! Bai, ez bat moten nahikoa da, bale, ja, bukatu dugu proba, beraz, kontzertuarekin hasiko gara. Baina ze iruditzen zaizu, lehen da bizi, dirua eskaintzen badizu. Dirua, zondo, dirua. Nahikoa da, bale, nahikoa. Hori da, ez alduzu lertzen. Venga, hartu dirua eta hasi gaitezen. Dirua! Txinoz esan behar alda, nahikoa da, hori da. Bukatu dugu, venga, hartu dirua azkar eta hasi gaitezen. Dirua. Geldi! Geldi! Oso erreza da, pan, hasteko, pan, bukatzeko, pan, hasteko, pan, bukatzeko, pan. Hasteko, pan, bukatzeko, pan, hasteko, pan, bukatzeko. Bai! Hemen ordaintzen duena ni naiz, beraz ni naiz esaten duna, noiz hasi eta noiz bukatu. Nahikoa da, Montxo, nahikoa da, hori da, bale, nahikoa da. Montxo, mesedez. Begira, nik esaten dudan. Ez ikutu maia. Ez ikutu maia! Montxo, nik ez ikutzeko maia, nik maia eta nahi dudan guzti. Nahikoa da. Bale, nahikoa da. Nik ez... Baina, zer da, baina... Jose Lontxo, baina... Kanpora, ezkerra! Guazen! Kanpora zuedio, korrentzen da, baina... Eskerrak, kostata baina badirudi martxan jarri garela. Eskerrak, zuek ez duzue gutxiago merezita. Elbi? Barkatu Sustu eman didazuna. Paseatzen ari nintzen, baina... Eta ez zaitut ikusi. Ze, presakala? Ba, egia zan, bai, lagun bat zain daukat hemen, eta... Ba, rulotean lasai antzen ikusi zaituztete, orduan etzen duten presarik. Badakizu nolakoa diren txirrinberri eta txiribiton. Liante hutsak, eta beti zirikatzen. Bai, badazpada ere ez dituzu bidali.
oso gustora nengoen euren historiak entzuten. Hori izango zen. Eta? Eta badakizu, utzi zidaten nere izozkailua garbi. Garbi utzi zizuela? Garbi. Eskerrak ez dituzun askotan gonbidatzen ze. Hoiek harrapatzen duten ero, batipat, badakizu nork, txiribitonek dena jaten du, ezta? Bai, badakizu dena. Bueno, bai aurrengoan ikasten duzun nor gonbidatu eta nor ez gonbidatu. Bai, urrengo aldiz horrela egingo dugu. Isiar, trikontzi, atzo nire gaieta guztia jaz nituen. Gezurra, hori gezurra da, Elurra, egin eta elurra. Nork esan du hori, Elbi? Elbi. Txiribiton izango da, seguro. Jabare zan, txiribitonek ez du hitz egiten da. Genio txarra dauka zure. Gure Isiar. Txoin. Ritxi, atera. Ez du nahi. Mesede Ritxi, atera hortik segituan. Ez, oso guztan nagoen engarruan. Atera azkar eta azkar. Ni ez naiz Oskar. Gainan usten gadirazu txistea kontatzen, agien aterako naiz. Zuk zer nahi duzu, txiste bat kontatu? Txistegat. Ondo do, kontatu txiste bat baina gero, atera, Ni eseriko naiz, hemen, lasai. Txopeska bat, orain gure Ritxik txiste bat kontatu du. Ea, Ritxi, kontatu. Zer alde dago, Aha, orin jalgaten, eta oia eskrezgaten artean. baina Ritxi, mesedez, zer alde dagon orinal baten eta oia express baten artean? Txistegat. Ez dakit. Dakizu. Ez dakit, esan zer alde dagon. Edo nor doa zure etxera afaltzea. Ritxi, mesedez nahikoa da. Ze txiste da hau. Ritxi. Txistegat! Ritxi, zu eta zure txiste kaskarrak, mesedez. Etzea konturatu. Gure Isiar, gurekin haserretu da. Txistegat! Eta orain zuk txiste bat kontatu nahi duzu. Txistegat! Nola txiste bat, baina ez dira entzun. Irurtzun? Eta irurtzun! Ez irurtzun. Gorra. Eta andorra ere ez. Ez, gorra. Motorra? Ez, gorra. Zagorra? Ez, zu gorra zarela. Ni kotorra eta zu jagorra. Ritxi, baina ez dakit zerekin berarekin. Txistegat! Ikusiko duzue. Atoz pizka bat, ea zer duzun hemen. Kilingak! Kilimak ez. Zikinkeria. Zer da hau? Hau zer da? Zakigat? Zapi bat, oso ondo. Eta zer dago zapian? Mukiak! Bai, mukiak. Baina, zer dago? Zer dago? Zure zikinkeria. Zure zikinkeria. Zure belarritik. Zikinkeria atere bizut. Gelarratik? Ez belarratik, ez belarritik. Gelarratik? Ez belarritik. Nik zuri belarritik atera bizut. Hori da! Nik zuri gelarritik atera bizut. Ez. Nik zuri atera bizut. Nik zuri? Ez, nik zuri. Nik zuri? Ez, nik zuri. Iso! Eta garkitu zure gelarria. Ez, oraintxe bertan garbituko dugu zure belarria. Hola, bota txistua. Neri ez, Ritxi, mesedez, neri ez, hemen, zapian, bota txistua. Hori da, eta orain, ikustiko dugu, Kilingak! zer duzu hemen, zer duzu, baina. Baina, Ritxi. Elurra!
Baina nola elurra, Ritxi? Haze zikinkeri duzun hemen. Elurra! Hau ez da elurra. Hau zure zikinkeria da. Errenderia? Hau ez da errenderia. Errenderia ez zikinkeri... Badakizu zer egingo dugun. Zer? Gaur, gero, altzaporrura, medikoa etorriko da. Nor? Medikoa. Kakua? Ez. Medikoa. Kukua? Ez. Medikoa. Kukua? Ez. Medikoa. Kukua? Medikoa. Medikoa. Hori da. Kukua etorriko... Medikoa etorrika da. Etordun, nik pentsatu dut, agian, biok jungo gea medikoaren gana eta zure gorreria... Ez, ni oso ondo entzuten dut. Ez, zuke duzu ondo entzuten. Ni oso ondo entzuten dut, ez nahi jungo. Zuek ze uste duzue, Ritxik ondo entzuten duela, bai ala ez. Entzun duzu, zer esan dute, bai ala ez. Ez! Ni oso ondo entzuten dut. Begira, proba bat egingo dugu. Begira. Gure neska lagunek orain zerbait esango dute. Eta gero zuk berriz esaten dutena, errepikatu behar duzu. Eta horrela jakingo dugun ea zuk ondo entzuten duzun ala ez. Ados? Ados. Gros? Donosteko zabara. Ez. Ea ados zauden bai ala ez. Gai. Orduan? Nik esango diet hitza eta gu utzu mesedez hortik begiratu, Hori da. Orduan, hitza da, Ez, berekin txekin behar, hori da. Orduan, hitza da, mesedez begiratu. Orduan, hitza da, Ritxi, begira hortik, mesedez. Hitza da altzaporru, nola? Altzaporru, 3 arte esan dakoan. Ados, presa ode? Kres nago. 1, 2 eta 3. Tira! Esan! Gota! Baina beraiek esan dute. Nona? Esan dutela motel. Berriz. 1, 2 eta 3. Garaki zer esan duten! Hori da, zer esan dute? Porruzalda. Porruzalda ez. Berriz. 1, 2 eta 3. Garaki zer esan duten! Hori da, zer esan dute? Kakan okordu! Ritxi, mezen, ea, guazen medikoaren gana. Ez! Guazen medikoaren gana. Ez! Eta orain ze gertatzen da. Txistera kontatu nahi dut. Beste txiste bat, Azkena. azken txistea hori da. Azken txistea Ritxik kontatuko du, baina azkena mesedez, Eta gainera mediko gatik buruz. Kontatu. Ea, kontatu. Tipo bat, medikoaren gana doa. Bai. Eta esaten dio, mediko jauna, pirrilerekin gainatu naiteke? Pirrilerarekin bainatu naiteke? Gai. Eta sendagiak erantzuten dio. Gainera getetzeko nahikoa balingo daukazu? Txiste txarra. Hala? Txarra. Eta horregatik, oraintxe bertan, medikoaren gana jungo gea. Ez. Bai, pastilla batzuk hartu, Natillak? pastillak eta kitxo. Mediko jauna, non izango da? Gai iziar, gai. Gai iziar. Iso? Baina orain zer gertatzen da, Ritxi? Iso? Iziarekin itxentera ez? Ixiarekin, Edo zentzun? nik ez dut zer entzun. Edo zentzun? Ez dute zer aditu. Gai iziar, gai. Eta zer dio? Zer gai interesgarri bat erakutsi behar digula. Gai iziar, gai. Baina, nik ez dute zer entzun. Gaizki duzu galarria. Bai. Agian medikoaren gana jongear duzu. Bagian bai. Gai iziar, gai. Guazen zigituan medikoaren gana. Mediko jauna. Guazen, mendik izango da. Mediko jauna. Txikera. Ea. Zirri, esan, zer da hori, gaso paisoso. Zer da trestei.
Zandiat ba, Mirri, Ja. telegrama bat. Osakidetzatik guretzako bidali ditek. Telegrama bat. Telepatata triste bat. Ba, entzun, telepatatak onela zio, begira. Txirri Mirri eta Txiribiton maiteak, osakidetzako nagusi jaunak ala erabakita, mediku bat bidaliko dizuegu zuei azterketa sakona egiteko. Osasuntzu zaudetela ziurtatu nahi dugu. Umore honez kolaboratuko duzuela espero dugu. Entzun alduzu, mediku bat bidali behar digutela? Bai? Baina. Tira, Mirri eta Txiribiton, zaitezte zerak izan, azterketa simple bat Zuri iruditzen zizue guri medikua bidali behar digutela? Nik ez dia kolaboratuko, Nik ez dia bat ere guztoko medikuaren gana joatea. Aizue, nik bai Mirri eta Txiribiton, esango dizuet, begira, osasuna mantentzea gauza oso importantea da. Eta horretez gainera, azterketekin ondoren, jakingo dugu, osasunez benetan ondo gaudela. Ez, gu ez gara joango. Zue gustatzen zaizue medikuaren gana joatea? Bai, ez da, bai. Baina niri beti aurkitzen di zerbait. Potolo egin nagola, flako egin nagola, litzareriak etik jaten dudala. Tira, Mirri eta Txiribiton, ona da eta kitxo. Triste nago! Tira, Mirri. Naiz medikuaren gana joango. Aurkituko zerbait izango dite, ala konpilu lertu behar duzu, erregimina beharko duzu. Triste nago. Tira, Mirri, jeiki, eta guazen hemendik, egundoko erridikulo egiten ari gera hor guztien aurrean. Tira, guazen! Hortzaudete oraindik? Hau da, egun aldrebesa. Martxa honetan edozein desastre gertaliteke. Adibidez, Donostia hondartzari gabe geratzea. Edo Erreala bigarren mailara jaistea. Edo Antzoki hau argirik gabe geratzea. Esan ez dizuet ba? Ez Algaratxanen bideon konferentzia ikusi gabe geratuko, Hello, McCain! Kaixo, Euskal Herria! Por cierto, esen tasmatu gaur non aurkitzen naizen. Pistatxo bat. Alde batetik, pilota. Bestaletik, txanoa. Eta bestaldetik, makilla. Adi. Hei, sakzion! Oain bai, oi da. New Yorken nao. New Yorken munduko iririk ezagunena, ospetsuena esango nekenik. Bai. Eta ezetaz matu non bazkaldu dudan gaur. Gaur bazkaldu dut, Euskal Etxean. Oi, ze sukaldaritza goxua, bai. Eta mago zinguratuta, Eta horietako batek, behitu ze bitxikiria erakutsi dit. Zeratik hemen beti berdina esedeoten. Txampon handiak txikia jarri ditu. Ez dute sinisten? Adi, alde batetik, platatxo txikia. Beste aldetik, edalontzia. Utxik dagoen edalontzia. Beste aldetik, karta bat. Eta beste aldetik, bi txampon esan duen bezala. Txampon handiak txikia jaten du. Edo bintzat txikia bere ganatzen du. Baina, adi, behitu. Zilarrezko txampona bertan utziko dugu. Edalontzia gainean jarriko dugu. Eta txampon txikia edalontzien gainean. Ezinezkoa da txampon txikia barron pasatzea. Bueno, ezinezkoa magia ez balindu dela biltzen, ez, baina magia erabiliz. Adi, hoi bai, laguntza txikia barkoet, denok etxetikan Euskal Herriko hitz magikoak. Adi, 1, 2 eta 3. Artxila, mortxila. Goiko txampona desagertu da eta edalontzi barrun asaldu da. Ze, gustokoa! Bueno, lagunak, ospein bardez, badaldakizute zergatikan, gaur Euskal Etxean afaltzen dudalako! Aur, benur! New York! Ez, aspirinarik ez, garabeak, komunetik bera, ez,
komunetik bera. Ez, aspirinarik ez. Jarambeak komunetik bera. Ez du reakzionatzen. Arrizko estatua dirudi, zer? Aprobetxatu, egin zerbait, babukeri batzuk egin horrela, burla txiki batzuk. Txirri, zertan ari zara? Zehara, honela ikusi zaitut, reakzionatzen ez zenula, eta zeni, hori da, zurekin tangoa dantzatzeran entorren, zurekin bai. Eskarrik asko, Txirri, baina ez du dantzarako gogorik. Zan ere, Txanen bideokonferentzia ikusi dut eta harrituta geratu naiz. Bai? Hainbesterako izan hau da, ba? Magikoa izan da. Magikoa. Aixue, ze uste du pamposa horrek, Magikoa! Gure magikoa gaitu ba? Hau pelaz. Mirrika besten duenean mintzat, entzuleak txundituta geratzen dituk. Nehar malkotan emozionatuta. Arrazoi du Txiribiton. Gure txikitxoa handik eriten hasten denean, egundoko astakeriak esaten dizkik. Astakeriak, nixen, hauke, kantario beha nola da italiako potolori baino, bai, Lukino Paparotti! Bai, ba hori hemen adierazi beharrazako. Begira, orain daukak aukera hori adierazteko. Egintzak egin birdana, eta, ojo, ondo ateratzen ez bazai, badakin nun bukatuko duan. Nora joango aizen? Uretara! Kaixo, neska mutil, zahar eta gazte, baldakizue zer datorren orain? Gure jolasa, bai horixe. Zertan ari zara? Kaixo, zera trompeta jotzen. Gezurra. Jolasa antolatzen ari zinen, eta 1000 aldiz esan dizut, 1000 aldiz esan dizut, hori bion kontua dela. Biona, ulertzen? Bai, ziar ez da gehiago gertatuko? Bueno,
lagun xelebreak baditut, baina bestelakoak ere baditut, eta ikusi zelako jendeak arri dudan nirekin. Ez baino lehen aurkezpen lanak egin behar ditu. Ia, zuen izenak. Ainhoa eta Peio. Ainhoa eta Peio, nondik etorri dira? Hernanitikan. Hernanitik. Eta nik galderatxo bat egin nahi nioke Ainhoari. Ainhoa, zuk inoiz lagunen bat pelotatxoarekin edo baloiarekin erasotu alduzu? Bai. Bai? Nola? Berrileten, egunero ibiltzen gehala. Nik ere, ni txikian nintzenean ikeragarri gustatzen zaidan hortan ibiltzea. Bueno, orduan gaurkoan bentaja izango duzu horrekin, ia nola aritzen zaren, bai? Txala handi bat bikote honentzako! Eta nire ondoan ditudan beste bi lehiakide hauek, hau urduri xamar dago, ia nola deitzen den? Nola da zure izena? Xavier. Eta amarena? Arantxa. Nondik zatozte? Donostitik. Eta presaude amari pelotakin eraso egiteko? Bai. Punteria ona dakazu? Bueno. Venga, bai, ziar, nahi duzunean. Ba, jolaserako pres gaudenez, nahi duzunean, guazen jolasera! Beno, eta hasi, Peio eta Ainhoa egingo dira, prestaltza da Ainhoa, bai? Ba, nahi duzunean, eraso! Tira, lehenengoa itxatzi du! Kontatu ditzakezu gurekin, baita, bigarrena ere! Hiru! Lau! Oso ongi, Bost! Bostetik bost! Bigarrena ere, bai, baina. Zazpi! No! Epa! Normala da hori, Normala ez dut beste itxastea! Zazpi! Zortzi! Ez, zortzi, hau ez, zortzi! Haupa, bederatzi! Hamar! Oso ongi, Ainhoa! Kanpora! Ia, hor, eskerraldean, lekua dauka, eskerraldean! Esango diogu, Ainhoari buelta emateko! Ia, buelta, atzea, buelta! Ia, bizigarretik egingo diogu eraso orain! Hori da! Ia, pizka gogorrago bota, gogorrago, erdira! Oso ongi! Bukatu dira, ez bakarra geratzen da? Ia, apa! Ia, belarrian eman zuzun, Peio! Ba, amar dira, ezta? Ba, txalo handi bat bikote honentzako, zatez, Peio? Oso ondo, bigarren bikotea, Arantxa jarriko dugu orain. hori da. Pronto altzarete, Xavier, pronto? Bai? Ba, nahi duzunean, bat, bi, eta hiru! Guapas, lehenengoa kanpora! Epa! Laza, Xavier! Oraindik pelota asko da. Opa! Oso ondo! Epa! Arantxa! Bat, itxatxita daukagu, bat. Ez dakitik, Ia, Xavier, punteria hori. Begi bat itxi, Epa! Oso ondo! Oso ongi, Xavier, ja! Ia, hirugarrena. Opa! Kanpora! Ia, gogorrago. Amari eraso, gogorrago. Hiru, itxatxita. Berazio! Epa! Oso ongi, Xavier! Bikainari zarata! Ia, apa, kanpora! Ia, Xavier! Venga, animo! Oso ongi! Venga, oso ongi! Bravo! Segi! Epa! Imaginatu egon nahiko lukete horretxe Xabierren lekuan, Amari erositeko, baina ez. Ja, okizo Xavier, eman! Apa, Xavier, venga, gelditu balik! Ia, gelditu balik, aurrera! Oso ongi, ja, Lau! irunak ere eskoen urte ditu. Gerturen du pixka bat gehiago. Venga, da, gogor! Oso ongi! Ia, Xavier, gaurko data, animo! Atzetik nahi baduzure eman, Xavier? Venga, atzetik! Apa! Oso ongi! Bika! Bukatu dituzu, Xavier? Bai, bukatu Bai, ditu! bravo, txalo handi Ila, bost! Zazpi, lotu Zazpi, dituzte. oso ondo! Zatuzte denak nirekin, Bika! Ziar, berehala nator, Bai, nire hartu lurrutin. Bikain aritu zarete lagunok. Ainhoa, oso ondo, Zu gaur bihar pilotarekin loturiko ofizioren bat hartu behar alduzu. Pentsatzekoa da, Oso ona zara, oso punteri ona duzu. Ezta? Lotxatuta utzi dut. Bueno, ba, txalo handi bat bikote honentzako. Eta Xavier, zuk ere oso ongi duzu, Ja, oso ongi duzu. Ba, txalo handi bat bikote honentzako, hemen dituzu.
eskerrik asko. Bueno, mi esker etortzagatik, baino, Arman. Hala, lehiatzea direkin. Eskerrik asko. Jose, aurretik, guaze. Pilariño ematen du, argi, atzera. Nora ekarri nauzu ez, zer da hau? Esaluen medikoaren gana joan nahi? Hemen zeukakoa. Ez da rimin handiko etxea, doktorea? Hemen duzu zure gasoa. Oso zorik eta bizirik. Eta azterketa sakona jasateko prest. Gara, gubagoaz, Ari jo! Etxe! Zuek ezoazte inora. Osasun azterketa 300 egingo dizuet. 300! Lasai, txiribito, ni izango naiz lehenengoa, lasai. Oso jarrera egokia, txirri. Auskultatu egingo zaitut, txirri. Hartu arnasa? Bota astiro? Hartu arnasa? Bota? Esan Ondo, txirri. Baserriko bigantxak baino sanoago zaude. Bai, doktore, badakizu, ni kirozale amorratua naiz eta hori nabaritu iten da. Nahi dezura inflexio batu? Ez da beharrezkoa. Tira. Miri, zure txanda. Nire kirolxale izugarria naiz, Behin, hausoko partxiz txapelketa irabazi nuen. Mesedez. Geldi, mesedez. Hartu arnasa. Bota astiro. Hartu arnasa. Esana. Miri, Doktore! Azkenario, parea, baina, pipar baina sartu aldizuete ipurditik. Doktore, gaixo, tira, emako mea eseri zaite hemen. Zer mango nioke niko? Ziribiton, azterketa sakona egin behar diagu. Gasoa nola dagon, altxankak mesedez. Bizkor. Bizatean, kili, eta kilimari baduen. Mirri, txiribito, baina burutik eginak altzalbete. Kontxo, uzazioak doktore gaixoa? Eztarriak aztertuko dizkizuet. Jarri jadan. Tente. Ireki hauak. Atera mingaina. Esan Ondo. Ondo. Esan Aziz! Bena, oain eztarriak. Ireki hauak eta atera mingainak. Dotore. Ondo, txiribiton. Beraz nola komunika dituzun, doktore Anderea?
Ainhoa Arteta ematen dizu. Edo Montserrat Zaldi, Nahikoa da! Nahikoa da! Ixa izpiekin, radiografiak aterako dizkizuet. Eta kitxo! Baina noa zuazte, banan. Txirri, mesedez, zuek hor geldi, Hementxe. Do, re, mi, andereño ederrorri, fa, sola, gure txeko potiola. Anda, Txirri. Mirri, mesedez, zure txanda. Mirri? Pelota. Do, re, mi, doktor ipurtandi, fa, sola, ikusten saiola. Ikusi aldituzue nire birika supersonikoak? Mastodontearen txanda. Txiriton? Kabituko alaixor? Bai? Dinosaurio honek lehertu egin du makina, Radiografiak? Ondo? Ondo? Orokorrean dena ondo dago, baina zuetako batek sukarra du. Beraz, txertoa jarri beharko diote. Kondutxo bat. Begira nola diren gauzak. Harrigarria. Antzoki barruan eta araxe gauza harrigarria. Mira. Oio urdin bat parapente egiten. Biasa zuen konpartean. Txirri, biasa zuen. Oio urdin bat parapente egiten. Argi dago, zein dagoen gaixo, Txiribiton, jeitsi prakak. Tira, Txiribiton, izena dia usartamos, tira! Txiribiton, ez duk ipurria erakutsi nahi, Zue, ez harritzekoa, Neuk ere, berak bezain ipurri txusia banu, enioke inori erakutsiko! Beno, erremedio berezia dauka torretarako. Txiribiton, joan zaitez bionboaren atzean eta jantzi hor dauden arropak. Segi, bizkor, koldarra Txiribiton, Aizue, badakizue, salatari kontakatilu izatea kontu itxusia dela oso, Sí. Nire Txiribiton, nire zaik geudek. Txiribiton? Bizkor. Kanpora. Guapo, Txiribiton, ze guapoago el motel dotorea. Ministro ematen duk. Bat. Bi. Ai, Txiribiton! Popatizatorrek erasoa! Bueno, Txiribiton, hain gaizki pasatu behar duzunez, pasteltxo bat emango dizut. Tori,
Adorea eta indarra berreskuratzeko, txertoa jarri baino lehen. Aizu, doktorea. Zure makina honek argazki bitxiak ateratzen ditu benetan. Gainera begira, txiribiton jartzen duen horren azpian dagoena, ez alda Mirriren oso antzekoa? Aldatu du! Egia da, txirri ez, Mirri da gaixo dagoena, eta ez txiribiton. Txertoa jarri beharko dizu. Konforme, sakrifikatu ingo naiz. Baina izue, txertoa niri jarri behar badia zu, gutxinez, pastelaren niri eman, ez? Txiribiton, pastela. Dena jandu! Txertoa bai eta pastelarik ez! Ina, konforme, agur benu! Lagunak, Altzaporreko abenturek ez dute amaierarik. Datorren astean istorio xelebre gehiago izango dugu. Eta orain datozela gure lagunak! Lurrupin, kontutxo bat, anolako libertadeak hartzen ari zaren, Papelas, zure adiskideak Altzaporrura gonbidatu, Eskerra Gari, Montxo eta Jose Lontxo gure adiskideak ere badiren, Baina horrengoan baimena eskatu, horixe. Iapa! Beno lagunok, gora Donostia, gora Baiona, gora Xiberua, gora Maule, alegia, gora Donibane Garazi, gora Iruña, gora Gasteiz eta gora Bilbo. Eta zazpi esan baditut? Albacete! Zazpi dira, gure urrungo Altzaporrurako geratzen zaizkigun egunak, ordura arte ongi izan. Aio! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantza laguna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.